Kaixo! Ze, hemen itxoiten korrika? Bai, baina ber, daukagu hemen amatxo bat bueno, ni euskaldu berria naiz, baina bueno. Perfecto, hemen atope euskalekin. Bai. Zaret, hemen auzokoa? Bai, auzokoa gara, bai. Erripagainakoa. Itxoiten, gu kilometro bat, Paez Igande ikastola erosi du kilometro bat, eta hemen gaude, pues, aitak eta amak itxoiten, umeekin, etorri! A ber, hau da nire semea. Kaixo! Ze, hemen korrika itxoiten, ez da? Bai. Eta orduri zaudete? Bai. Bueno. Eta ikastolan egin duzuen txegua, korrika txikian? Egingo dugu bihar. Bihar? Eta nire emango du lekukoa. Bihar? Bai. Bueno, gaur da, benetako korrika ofiziala. Bai. Eta praktikatu duzue zerbait, abestu behar duzue zerbait? Bueno, ez. Bai, zer? Bai. Zer? Ikaskolatik etortzen. Bea, tipitapa. Korrika! Tipitapa. Korrika! Bueno, zuek superpresa haudete korrika egiteko hemen Erripagainan, ez da? Bai. Bueno, disfrutatu eguna. Aio! Aiur! Aldaketa eta kalean Lasai, gora lekukoa! Ederki! Tik-tak, mingainaz, mintzaira Lurrarekin batera, gira eta bira Kukulumushu, Artu barkataren izkina jure! Eta bera gutuko diguzu! Mingainaz, mintzaira Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira Gora lekukoa, eskak! Kokoriko, algara batean edo afoniko Arro herri korrika Bagara Eban eskak, batu korrika ere bai! Arro herri korrika Iritsi da korrika! Ez dugu presarik! Iberugikan, Erripagainara! Tipitapa! Bihotz musu irrintzinik bai eragina Ederki neskak! Heldu indarrez pankartari! Mingaina, mintzaira Erripagainako jendea orain! Gora lekukoa! Zugurik eta guzturekin! Kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko Mingaina, mintzaira Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira Kukulumushu, kokoriko Algara batean edo afoniko eta uzurik hauzo joan gara Iruñerria! Olaineko txatean, Erripagainara ez irri iristeko! ez mirri Gorputzen epelean, ikimilik ikiri Esku bat nirea, bestea zurea Eman bostekoa, izan dadin gurea Ikasten bazabiltza egin gurekin Elkar ulertu arteekin eta ekin Hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora Zergatik ez herrian euskara Aldaketa orain! Palestinaren aldeko taldea! Erripagaina haukazue! Lasai! Hace mozio, neskak!
bestetik. Bai Baionarat, mende berri bat azteko du korrika. Buruan munduan, makina jendea, pentsatu lo bakitekin lokalki ezalda Euskaldunak gara mundu gideak. Kaixo. Hemen korrika itxoiten. Bai, daramagu ja ordu bat, bai. Ordu bat? Ia, bai. Bada, pixka bat atzeratuta, baina pixka bat, 10 minutu dago justo ja hor, ikusi dugu. Bai, ikusi dugu orain mugikorrean herripa gainantzak duan. Ja berehala. Eta prestaudete? Bueno, saiatuko gara, ea noraino ailegatzen garen, baina bai. Eta zein da gaurko plana? Gaurko plana? Bai. Pues egingo dugu pizkat korrika eta gero bermu. Bai, Ba, oso gustora. bermu, bai fritiko eta gero garagarda eta gero igual Iruñara. Bai, urbilduko zarete Iruña? Bai. Giroa ikustera. Bai, esan digute Nabarreriatik pasako dela, orduan pues agian igoko gara ikustera, bai. Bueno, bai, disfrutatu korrika. Eskerrik asko. Agur. Agur. Zunetik argizak aldaketa orain! Bizirikak gudik ez baitu euskarak Modernizatza bada izan izango Barrakunetan batu nire iputia Begira ezazu Big Beñat begira ezazu Big Mac bera korrika badator Big Beñat buru Ze, hemen korrika itxoiten? Bai, Ze, auzokoa zarete, herrikoak? bai. Eta, korrika egiteko gogoak? Korrika egiteko prest bai. Berutu duzu pixka bat? Ez, Ez ditugu lesiorik nahi, ez ditugu erorketarik nahi. ez, lasai. Mesedez, kontuz. Nigatik ez duzu problemarik ez. Ba, super ondo. Bueno, hasiko naiz. Da, zenbat egin behar duzu korrika? Zenbat kilometro edo? Kilometro bat, Auzoan, bai, pixka bat, eta listo, auzoan eta ikusiko dugu. Kilometro bat. Bueno, ba, prest, hemen dagoela, ja, hemendik ikusten da, hemendik ikusten da. Bai. Bueno, disfrutatu. Bai, Eskerrik asko maja. Normalizazioa kontu globalizatua kontsumitu plastikoa jala izkara bezala da bat beste azalpena Elkatu edo derrigortuen Zuetako mexikarra eta pandumaka Gaztatain jauna lurra ez baita zorua Bazter dezagun begoz kakazar zaharra Begira ezazu Big Beña begira ezazu Big Mac bera korrika badator Big Beña buru Mundu bat bildu Iruñerria bildu Begira ezazu Big Beña begira ezazu Big Mac bera korrika badator Big Beña buru Begira ezazu Big Beña begira ezazu Big Mac bera korrika badator Big Beña buru Mundu bat bildu Badator korrika egunon! Euskaraz nahi dugu Iruñerria! Eta bagoaz aurrera, erne pibotekin onak dauzkagu, erori gabe mesedez. Ederki neskak! Aldaketa orain! Gora lekukoa! Hau batzuek! Hau batxiki saltoka! Salto, salto, salto! Ederra egiten ari zarete! Hau batzuek! Gora besoak polita! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! I
Mendillorrirutz, eta bagoaz, atarratzetik irten eta maika egunez, eta mar gauez, txalo bero bat aekari, eta abanduratzen ari diren guztioi, lasai! Gure txikiak dira orain protagonistak koronekuko polita! Oso gizoazte lasai! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eskuingera, hori da! A ver, ez salto, salto! Venga, irun berria, tokia, salto! Salto, salto! Salto egiten no le egiten dugun dantza! Bueno, beti besoak aldatu eta ikusi ahi ezelako salto handi emango dugun! Aurtengo perrika honetan, horrein salto egiteko! Bat, bi eta hiru salto! Bagoaz, daukazue! Guazen bat korrika! Mendillorriko bizilagun bat topatu dugu, ezta? Bai, hemen konpartsarekin. Konpartsarekin, a ber, torri.
Jo, eta prest zaudete korrika egiteko? Bai, orain gure konpartsako txikiak hartuko dute lekukoa horraino eta, pues, gana asko ditu. Eta zuek zer moduz egin behar duzuek korrika honekin? Bueno, saiatuko gara egiten, baina ez dakik oraindik. Piskala zaila ikusten dut, Bai, lortuko dugu. Bueno, disfrutatu berehala dago, ja hemen, berotu pixka bat, ez dugu lesiorik nahi, bale? Eta disfrutatu eguna! Eskerrik asko! Agur! Eta zer irudi polita, buruan dena behar ditugulako. Herri Marusa entzuten, edozein kanta entzuten, euskaraz beti ere euskararekin dantza, hau Mendillorriko konpartsa eta Mendillorriko ikasteak eta erraldoiak eta baina ze ongi pasatzen duzuen. Mendillorri, nere! Mendillorri, nere! Mendillorri, nere! Kompostelan egon nintzen lehengo udan erromez. Kompostelan egon nintzen lehengo udan erromez. Noiz baitik txiko nintzen joan izan banitzonez. Aldaketa heldu da Mendillorriko kalendara. Gipitapa, Mendillorriko auzokideak egunon! Hemen, daude! Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina. Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina. Zer travesti parea, bera talde guzina. Mendillorriko gazteak batu zaitezte pankartaren atzekaldean. Edertzia bizarete! Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Orain guztioko juka askatu Palestina. Gipitapa! Eta lekuko horian zala zaizuetikoak gurekin datorte. Hemendik ikoraino, haupa zuek, haupa korrika! Marikoia zabaldu zen perrean. Atarratzetik Bilbora, haupa, haupa! Lekuko eramaia zara? Bai, ni naiz. Nondik etortzen edo zein da lege zuen? Gu gara Irulere Euskara Taldea da, guren Ibarreko Euskara Taldea, orduan guri egokitzen zaigu normalean hemendik, mutiloa bitartean zatitxo batera. Vale, orain bada mutiloara. Orain da mutiloara, Aranguren Ibarreko herri handienera mutiloara. Bueno, eta gotxu zaudete. Bai, hemen dago Irulere Euskara Talde guztia, herritako jendea, orduan Desente, ez? hemen daude batzuk eta gero eskolako txikiak daude berago. Vale. Eta zer moduz? Ongi? Eguna proposatea, ezta? Eguna proposa nahiko fresko orain aizarekin, baina momentuz egin dugu pintxopota eta dena, orduan oso ongi. Osea, ja, Sabela beteta eta dena prest, bai. Lanak Ondo. eginda kasi, hau ja da el extra. Oso, ondo, bueno, el extra ez, korrika da lehenengo, Korrika lehentasun bai, inguruko guztiak laguntzen du. Bueno, oso ongi, eta urduri zaude lekuko hartzea, zer Pues ez? momentuz ez urdurinago ez erortzeaz, hori bai, baina lekuko hartzeaz momentuz. Eta ez lesionatzea, kontuz. Eta ez lesionatzea, kontuz. Kontuz, bai. Hobeto, ba, espada. Baina, bueno, disfrutatu momentua, bale? Bai, hori da, eskerrik asko. Eta gora euskara, Bai, agur. gora euskara, agur. Bat, hiru, lau, bost, sei, zortzi, Eta Irunekiko Euskara Taldea! Eta Irunekiko kideak! Txalo bero bat zuei! Euskal Herria korrika. Gora lekukoa! Gipitapa! Euskal Otxeta hitzen babes leku jator. Txori ezin zen eta izan ginen sator.
badator, izkutua usteko garaia badator. Lasai, lasai! Kilometro batzuk egin ditu korrikak dagoeneko, 756! Txalo berobat! Eta bagoaz Bilbon zaizue! Izkiak izkutuki Txalo! Gora besoak! Gabian kaluzekin Korrika Eta gora lekukoa! Oñatin Irurakiko pasada gurasoak! Gora lekukoa! Gira eta gira Erre edatu Eta neskak batu zankartara! Hori da! Jipi-txapa! Erre horribilida Euskal Herrieta Mutiloan ere! Itximinia Mutiloan ere! Labe garaieta Mutiloan ere! Gazkenik sartu da Bilboko kaletan Aikasten hasi da Nortzu zaete zuek, zergatik zaudete horrela jantzita? Koinauteriak! Hora mutiloak koinauteriak! Eta korrika egingo duzu eroso horrekin? Bai. Baina eroso horrekin ez dakit, Berdin du. Gauza korrika egitea da. Hori da. Bestea ja gero-gerokoak. Eta berotu duzu pixka bat horrekin korrika egiteko. Ez dugu lesiorik nahi, Oso, bale, ondo. Eta nola ikusten duzu hemendik giroa, nahiko jendea ez da? Bai, egun polita, hemen nahiko pertsonak elkartu gara, eta, bueno, disfrutatzera. Geratzen dira, disfrutatzera. Gogotxu, ez da? Egongo zarete. Hori beti. Bueno, Hortxe korrika lekukoa hartuko dutenak, hortxe dituzte, hortxe. Baina, bueno, Bere bila. guztiona da, ez da? Bai, inauteriena. Inauteriana. Bueno, disfrutatu berehala dator korrika. Eskerrik asko. Eta disfrutatu. Berdin, ale, agur. Noneta aeka Baina, mutiloak pertsona hiekatu dute orain! Hasi da festa mutiloan! Txalo beroak! Lasai! Euskal Herria Irunegiko korrika eskola taldean da! Mutiloan! Jipi-txapa! Zortzi behatzi Jipi-txapa! Euskal Herria korrika Birulau bosei Zortzi behatzi amar Euskal Herria korrika Senak adizigun zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu euskera igotzen hastea, komeni da korrika Bilbora jeistea. Komeni da korrika Bilbora jeistea. Mutiloan ere! Bat Birulau Mutiloan ere! Zortzi behatzi amar Euskal Herria korrika Birulau bosei Zortzi behatzi amar Salto! Euskal Herria korrika Birulau Salto! bosei Mutiloan, lasai! behatzi amar Orain Euskal Irunegiko! Herria korrika Gurasoak eta Birulau txikiak! bosei Batu zaitezte pankartaren Euskal atzekaldean! Herria korrika Birulau bosei Zortzi behatzi amar Euskal Herria korrika Birulau Kaletan zeagoaz, poliki-poliki! Zortzi behatzi amar Euskal Herria korrika Ea orain laguntzen diguzuen, jolas berezi hau egiten! Eta pankarta aldatzen, poliki-poliki, salto mutiloa! Salto! Lekuan! Arro herri korrika, arro herri korrika Gora lekuko Arro herri atxiki! korrika, bagara Arro herri korrika, Irunegiko guraso elkartea eta txikiak energiari zarete! plazara Plazara euskara, mutiloa euskara! Jipi-txapa! Ionatu euskaldunak, euskararen lagunak Atxeta izerdi, herria plazarean eta kalean Lekuko aurrean eta beste guztiak atzekalera mesedez! Tak, tik, tok, tik, tak, tik, tok Mingainaz, mingaina, mintzera, Aramunen mintzera ere! Mutiloan ere! Gira eta mira, kukukulu musu,
musu irrintzinik bai eragina. Hemen gure ikasleak gora lekukoa zuek erdian. Ez da maldanborarik gaur, sasoiko bai? Mingainaz mingaina, mintzailaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira. Kukukulu musu, kokokoliko, euskararen txarea ez da egoniko. Mingainaz mingaina, mintzailaz mintzaira, Auzolanean, Elizerri autorik auzo. kukukulu musu, kokokoliko, Auzazioneko afoniko. Jipi-japa! Olaineko txatean, Jipi-japa, ez irri ez jipi-japa. niri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoan, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Hemen gaude! Hemen gaude! Barro herriko rika, Arro eta herri eta irri egiteko moduan zaudete mutiloa, txalo beroa! Jipi-japa! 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 Ba, atorkorrika berehala presaudete? Bai! Super gogotxu, ez da? Bai! Gozarete hemen goiz osoan itxoiten edo zer? Dantzatu duguan. Dantzatu zuen, a ber, dantzatu hemen pixka bat. Dantzatu dugu zortzikoa Hala! eta sardin dantza eta txapeloa. Jo, ze guai, ez? Eta orain korrika egingo duzue? Baina aitortzen dira pertsonaiak ikusten. Etortzen da jende guztia, Eta jende pertsonaiak ganatu jarakama. Daukate gauza hori eramaten. Bai, eta berotu zuen pixka bat, ez dugu lesiorik nahi, a ber, berotu nirekin. Horrela, korrika egiteko, ondo. Venga, ba. Eta orain pixka bat entxegu moduan. Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Korrika! Hemen ere euskararen alde! Oso ondo! Bueno, zuek ja prest zaudete korrika egiteko. Bueno, ba disfrutatu. Agur, gora euskara! Arakuneko ibatean! Orai! Lekuko amora txiki! Arro, herri eta irri abertatzen duzue? Hemen gure neskak, hemen gure etorkizuna, hemen gure ikasleak! Arakunenen ere? Jipi-japa! Ibar honetan ere zerbait baldin bagara euskara garelako. Araguren ibarrean, Mutiloan, Iruñerrian. Bagara, euskara gara. Bagara. Mutiloan, txalo. Gola besoak, gola txaloak. Zurekin mintzo Eta gora lekukoa bai horixe. Nola duzu izena? Naia! Esan zer Sasoiko, kanta zenbat kilometro ingo egin dituzu? dizuten. Behintzat hau bai, ez? Ba, gora lekukoa, Zengertu gauden, sentitzen alden amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, Kanta dezagun! Arakurenen! Mendikate honek Euskarak lotuta! Zure zauria nirea da, ta kantu hau Eta korrika hau, zuentzat! Gora besoak!
Horiak mugaren Ibarreko, udal ordezkariak une honetan, Aranguren. Jantzia Gora dute, lekukoa, doinu doktorez, gaztelu gatxe. Jipi txapa! Testari dute larrumpera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantua Eta korrika hau, denona! Txalo! Gora besoak! Zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Korrika hau denona eta zuena gora lekukoa! Hemen, gaude! Zodiren xoroak izan da. Auzo berrietan sartuko bagara ere! Auzo berrietan sartu da euskara dagoeneko! Lezkairu, txalo! Xoriekin mintzatuz gehiago. Mendikate honek lotuta, Euskarak lotuta, korrikak lotuta, gora lekukoa! nirea da, ta kantua Lezkairun ere! Lezkairun ere! ia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera Ea balaguntzen diguzuen? Bat jaso, izkin jaurtan bat jaso, eta bestea zabaltzen. Haze koordinazioa, Ederkian izanete! Pero bueno, estarás contento, ¿no? Estoy muy contento de ello. Eta? Ze kilometroa da, edo zergatik eramaten duzu zuek? Mankomunitateko kilometroa, langileria. Eta, pozik, urduri. Oso pozik, beti daramagu ja urteak hartzen eta kristun ilusioa Eta hemen ematen digu. Lezkairun beti? Ez, normalean beti hor deposito dagoen inguruan. Mendillorrin, Lezkairun, Sarriguren. Aurten hemen. Aurten hemen. Eta gogotxu egon zalde, ez? Gogotxo, bai. Entzuten da hemendik. Bai, hemen ja urduri, beroketak egiten. Beira, Begira, prestor! Bueno, disfrutatu, agur! Vale, eskerrik asko, agur! Lezkairuko soto honetan, zabaldu! Metsuz bateri Lasai! Zartearen emagadua Guzuen erritmora! Salto, korrika, salto! Tokian! Eta milaka Mankomunitateko langileak! Miguel! Animazu! Zuzkazalima zaude guzen zaude zurekin joateko! Ez da bide sarri! Zeoki hartu duzun guztia! Kantatu Miguel! Korrika! Euskararen onela Iruneko mankomunitateko! Kideak, erdian, Miguel!
Korrika, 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 korrika goaz. Korrika zoazte, korrika goaz. Gure herriko elmugara, torrentarako lehen urratsa. Lehen helburua Bilbo izaten da, eta gero euskaraz bizitzea hori gaitzina. Ikastoletan hizkuntza bat ikastea, gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregatik herriko ekintza, Ezkairun eta gainontzeko auzo eta herrietan euskaraz bizi nahi dugulako. Euskara ofizioa Nafarroa osoa bai horixe. Jipitapa, jipitapa. Jipitapa, jipitapa. Kilometro, gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz gelditxo. Lasai, lasai, salto, salto, desairu. Hop, hop. Hori da, musikaren erritmoa. Ederkari zareten eska, lezidon hartuta, arrebatu zaituztegu, batu pankartara, batu pankartara. Bai hori Korrika, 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 kilometroak, ibila dia, eta araba euskaraz. Nafarro oinez, herri urratxak, batekin ikako korrika. Ekintza hauek, eta euskara, alderdi denek gainetik. Protagonismo, eta ronkeriak, alde batera utzirik. Horregatik herriko ekintza, zeaten esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, ez izan batzuk aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz, kilometro. Gure herriko bide guztiak, korrika bai beharrezko. Eta orain, aldaketa dator. Laborantzako kilometro handi honetan batu da korrikara. Jipitapa, jipitapa. Korrika, Jipitapa, jipitapa. korrika, Lankiden artean zuzero, kilometroa jartzen. Hau baino, hau duzue. Hemen gaude! Hemen gaude! Laborantzako kideak aurrean, lekuko aurrean eta gero pankarta. Indarrak ekarri korrika, itzarri herri sari larri korrika, egarri karri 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 korrika, belarri berri jarri korri korrika, onjarri lagun bizigarri korrika, gitzarri irizine. Lasai, lasai! Mesua nola! Txalo, txalo, txalo! Iritzera korrika! Jipitapa, jipitapa! Jipitapa, jipitapa! Lekuko hartuko ikuste! Eretxe, badakizu, batez ere, estimin bidezak diren Ze hemen korrika itxo egiten pixka bat, Bai, hemen gaude. baina nekaktutak edo ez, oraindik ez Ja, ez. egin dugu pixka bat, egin dugu kilometro bat, 700 egin dugu, familia guztiak hartu dugu. Nondik, izan da? Ziaurrizetik Ostiz tarte horretan. Eta orain lezkaitu zen egin behar duzue korrika ere. Bai, pixko bat egingo dugu. Ze bizitzarete hemen? Ez, gara berakoak, beratik heldu gara. Baina, bueno, ona, etortzen zarete, egun pasa, hombre, egun ederronekin. Egun pasa hori da, egun pasa, eta, bueno, pixko eta aprobetxatuko dugu. Ez da, bai, oso ondo, eta gero... Korrikagatik eta euskaragatik dena, hoxe. Eta, gero Iruñera igo behar zarete, pixka bat giroa ikusteko? Bai, segurona bai. Bai, Aldezarren beti dago Hoxe, giro kriston giroa, hoxe, polita. hoxe.
probestuko dugu. Eta ez zaudeten ekatuta? Bakarra egin dugu. Bai, hartu duzu orain amaiketako edo? Hartu dugu amaikateko eta gero pentsatzen dugu bertze zerbait hartzia ere bai. Orduan, gogoz. Hombre, bazkaria eta janaria sartu behar da gorputzera eta edaria ere. Horregatik, jan duguna eta gero berriz ere bertze kilometro bat marko dugu jausteko pixko bat. Eta gero ja berriz. Eta horrela korrikasoa, ez da? Hola. Bueno. Bihar pasako da beratik, orduan bihar tokatu zaigu. Hoi da. Hori bai korrika zaldeak, eh? Hoi da. Bueno, disfrutatu eguna, hemen iruñan. Saiatuko gara, mila esker. Vale, aio. Mila esker, aio. Ederkiari zarete, mendiguetarra, horren ezurtua, jipi-txapa. Eta hori da, oso ondo, pasuen. Lekuko aldera. Laborantzutxako lankideak une honetan. Eta laster batean, laborantzutxak Iruñeko hizkuntza eskolari pasako dio lekukoa eta bagoaz aurrera. Salomeno bat haientzat, ederkiari zarete. Eskuz esku, mezua, lekukoa, euskara doa. Lekuko eramanea erdian, eta besteok atzekatean batuko gara, bai? Atzekatean. Ziri urri korrika, ituri gurekin etorri korrika, uztarri indarrak Hace la ekarri bolsa korrika, edera itzarri kantzarteroak, berri jarri larri korrika, egarri karrika, eskarri korrika, belarri berri jarri gorri Horrela bai, korrika, horrela oinarri lagun bai. bizigarri korrika, Jipi-txapa, jipi-txapa. korrika, ituri Jipi-txapa, jipi-txapa. indarrak ekarri korrika, itzarri berri jarri larri korrika, egarri karrika, egarri korrika, belarri berri jarri gorri korrika, oinarri lagun Alto distantzia pixka bat. Lasai. Jipi-txapa, jipi-txapa. Jipi-txapa, jipi-txapa. Ai de korrika, ala zankoa. Txalo, txalo, txalo. Korrika, arraio. Nola besoak. Txalo, txalo, txalo. Dita korrika, ai de korrika, behon deigula. Tartetxo bat utzi, bezala gurekin bazkalduko duzu gaur. Barruraino, sartuko zara komuneratxo, Nola lekukoa, nola zuek! Eta Iruñeko hizkuntza eskolan, nola bizi zarete? Euskara zara? Jipi-txapa, jipi-txapa! Iñaki da konpainia erdian! Nola lekukoa! Euskara
euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde guzen bat lagunote. Zer moduz, hemen? Hemen, korrika itxaroten orain pixka bat. Zer? Ba, ez zaude, zora biatuta ja edo zer? Ez, ongi. Ba, ez egin duzu korrika ja edo zer? Zoraurenetik hasi gara, eta mutilo arte, eta gero hemen egin du pixka trampaia hurbiltzeko onutza eta hemen hartzeko. Ene. Bai. Eta jarraituko duzu? Pixka, bakarrik, Iturramaraino, baina gutxi ja. Ez da, beste lekuetan egingo duzu korrika edo egin duzu? Atzo gurasoen herrian azarra egin genuen, opa zaharra horre euskaldun, hostia. Urten nahiko raskatatxo izan dela, eta bai, ongi bili gara. Baina, disfrutatu zenuen? Bai, asko. Baina, disfrutatu kilometra hori. Vale, baina. Iruñeko hizkuntza eskola ofizialeko Itxasoan, uratarea, euskara ere, gurea. Denona da, kaleko ondartza, gerorantza. Guazen korrika! Ona aukera, jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Adi euskaraz, laga gerdera, bizi ganolaz. Lekuko eragaleak zentzeden Nafarroako Goizko Eskolakidea gune honetan. Indartia eta telebista bat eginda. Aizez doaz, kantuta oiua. Eta arnaitzek eguztiak arri digu Iruñera. Eskuak, gure suak. Eskerrik asko arnaiz. Azikete zalbarra. Txalo beno bat gure. Korrika, ona aukera, Aupa Arnaiz, aupa Baiur! Jipi japa! Bueno, irratiko izarrak! Aritz Agirre, oiane! Jipi japa! Arro herri korrika, bagara, arro herri korrika, eskutik eskura! Osasuna zintziritetik, osasunari pasatzera! Fundazioari pasako diote. Lekuko alazter batean, bien bitartean gozatu zuen kilometroaz. Iruñeko eta Nafarroako gazia matiak euskaraz eskertu diotu egin. Duen
Zuen entzinik baiera Txalo bero bat! Zurea da bizitza basandia, Patxi! Hau bazue! Jimmy txapa! Mingainaz mingaina, mintzailaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira. Eta hau osasunako neskak! Zuena datorkizuna neskak, bai horixe! Txalo bero bat! Mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Eta gero nahi baditu sasoian zaudenez, kartara bat lantzara! Neskak, barru pankartara! Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin elkarrekin, hizkuntzak ikastera Neskak gazteak arrobia eta Patxi! Zer zaude, hemen? Bai, gutxi, pixka bat, bai. Zer zara, hemengo bizilaguna? Bai, hemen bizi zara? Bai. Eta zer moduz? Ongi. Korrika egin behar duzu? Bai. A tope, eta zenbat? A tope. Zenbat kilometro? Zatitxo. Eta gero joan behar zarete Iruñera? Ikusiko dugu. A ber, nola gabiltza, bai. Bueno, egun politatera da, korrika egiteko, ez da? Eguraldi karagarria, bai. Bai, beraz, disfrutatu, kilometro hau, hemen auzoan, Arrosadian, ez da? Bai, Arrosadian. Eta hori, gora euskara? Gora euskara. Gora euskara beti. Txalo bero bat! Espainiako ligan izena eta izan euskara daukan talde bakarra. Jimmy txapa! Eta aiparekin, euskara, osasuna barruan garatzen, armainetan, futbol-zelaian eta bulegoetan, une honetan Patxi Muñalekukoa eskuetan, zuen sasoiko jabete baino gurko duzikoa. Jimmy txapa! Jokalariak izandakoak, arrobikoak, nesken taldekideak. Gora lekukoa! Sartu gona euskarari! Jimmy txapa! Ondiari zarete, osasuna nere! Osasuna nere! Bai horixe txalo bero bat! Osasuna Fundazioaren izenean! Errepititako marrak dira amaika bateko Eta Osasuna Fundaziotik eta taldetik egiten Aize, aekaren aurkularitza zerbitzuarekin urratxak emanez Jimmy txapa! Txalo bero bat Osasuna Fundazioari Beti batuz aurrelari zen defentsan bidea gertatu Atezain Pauso bakoitzeko hitz bat Hau bazue! Jimmy txapa! Mietazu Unibertsitateko langileak egunon! Guazen korrika marrei zerika Bateta bat Trumpeko langileak egunon! Mietazu Akaso nahi duzuen trumpeko euskaraz? Guazen korrika marrei zerika Bateta bat amakazudan euskara
Bazen korrika mareizerika. Nupe nere! Nupe nere! Malangora izan eta bihar zortzietan lanean sartzea Nupen. Argazkien eta unibertsiaden publikoa. Bizkarrean hori honetan. Lanik, proiektua, eskuetan. Gradu ondo, master eta denetarik euskaraz ikasteko. Eskubidea aldarrikatzez. Nupeko langileak, lasai, lasai. Jipi-japa, jipi-japa. Jipi-japa, jipi-japa. Ze hemen korrika itxarten. Bai, ea etortzen den ja. Zara, Rosadiakoa zu. Zaiakoa bai. Eta zenbat kilometro egin behar dituzu korrika? Pues ez dakit gutxi, gaur gutxi. Auzoa eta... Alduguna, auzoa eta listo. Eta zuk ere egin behar duzu korrika? Bai. Hemen auzoan, hau da zure auzoa? Bai. Eta zenbat egin behar duzu ekin? Pues esakit. 2 kilometro, oie, desente, ez da? Bai. Gaixo, gaixo, gaixo. Hemen Arrosadia osoa daukagu itxoiten, ez da, korrika? Gogotxu, egun politonekin? Bai. Eta entzaiatuko dugu pixka bat. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Bueno, zuek ja pres korrika egiteko. Beraz, disfrutatu. Eta gora euskara! Gora! Ederki ari zarete kilometro batzuetan eskerrik asko. Eta Nupek pasadu lekukoa batetik bestera eta batu bazarete batu atzekaldean, bai? Arro herri korrika, arro herri korrika. Arro herri eta irri, Unibertsitate Publiko langileak. Arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Mila esker, hazen laguntzaile, kuadrika daurkagun, Segi, segi. Euskararen lagunak atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean. Gora lekukoa, Unibertsitate Publikoko langileak. Jipi-japa, jipi-japa. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira. Kukulu musu, kopo-koporiko, euskararen txalea ez da eroriko. Politi, politi, heldu da korrika. Jipi-japa, jipi-japa. Nekin aberasten dira, Lekukoa bakarrik mesedez. Egoalde, eskolako txanda da orain. Guraso, ume eta irakasle.
batean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ikirri, esku bat nirea, bestea zurea. Osteko izan dadi gure, ikastola zabiltza egin gurekin, elkarguretu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara. Bueno, Iruñera hurbiltzen ari gara, ja, oso gutxi falta da, ezta? Oso gutxi, ez dakit ez da non doin, baina, hemen espiagoi. Hemen, non zaudete? Ze puntutan? Hau, Arrosadia, Zaragoza etorbidea, eta heldu da pixket atzeraperaekin, baina, gu hemen gogotxu. Ez da falta ezer, ikusi dugu oso gutxi falta dela, iristeko. Bai. Eta zenbat korrika egin behar duzu? Pilo bat, alden guztia. Atope! Alden guztia, lehen goizien ibildu gaz Kabarteko kirol elkarteekin, han Sorourenen eta Beixon utza. Ikusi zaitut gogotxu. Bai, beti. Alai, pozik? Baita euskara eta euskal herrin alden guztia ematen. Hoi da, hola. Eta jazta. Oso ondo. Bai. Eta hemen nauzuka zara? Ez, Antsoaingoa. Bai, apuntat, Soraurenen egin zu korrika hemen. Beste egunen batean egin zu korrika? Beste leputan. Alba dut, bai. Lan asko dakate ikiko, egin beharrezko, baina, alma lima dut, joango naiz. Dudi pai gainera, Korrika zalea, euskara zalea? Bai. Dana. Ba, disfrutatu. Bai. Oie, a tope. Zueke bai, disfrutatu. Oso ondo, bai. Mila esker. Agur. Luzekia da eta zapatu desminekatu bai! Hau bazuek! Zuek herrian! Makina jendea, pentsatu lobatitekin lokalki ezalda euskaldunak gara mundu Arrosadia barrena! Arrosadiako korrika bat sortzea une honetan! Jipitapa! Erneko oskarekin hemen! Ea da pankartako laguntza izan zuzegut!
Jipi-japa, jipi-japa. A ber, hemen Iturraman korrika egiteko prest, zaudete? Bai. Eta berotu duzu pixka bat? Bai. Hombre, ez dugu lesiorik nahi, Eta zenbat egin behar duzu korrika? Bueno, langile bat, olaiarekin, eta gero beste ikasle batzuk. Bai, Eta kilometro asko? Bueno, horre hasiko gara eta kilometro batekin nahiko. Gutxinaka, baina, bueno, garrantzitsua parte hartzea da, ezta? Iturrama institutuan euskara gara eta aniztasuna gara, hori garrantzitsua. Aupa, Iturrama euskalduna. Hori da. Hora! Agur! Esker! Jipi-japa, jipi-japa! Guazen! Arrosadiatik Iturramaruntz goaz, kale estuetatik zabalduko gara berehala. Lasai! Ederki, pankartako lagunak, ederki egizarete! Mila esker zuei, txalo bero bat! Zaragoza etorbidean! Zabalduko da euskara, zabalduko da korrika orain bai! Prestan zaudete! Hemen gaude! Hemen gaude! Itxasoa da! Jende andana, jende zaparra da! Zaragoza etorridea bete dugu! Korrika! Iritsi da Iruñera! Eta ez muga ikusten! Txalo bere batzuei, besoak gora! Egiten zagun olakoa neskak! Hiru esandakoa besoak gora zuen kasita, bai? Bat, bi, hiru! Artitzagun hiriburuko kaleak, etorbideak! Ez da malefiziorik. Ez da malefiziorik euskara dator, korrika dator Iruñera! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Arrosadiako korrika batzordeak aldaketa eginen dio! San Fermin ikastolari erraldoiak ere batu zaizkigu! Eta bagoaz, Arrosadiatik Iturramara, lekuko altzara! Batu zaitezte, behin korrika pasatakoak! Txalo, korrika! Esagora! Hartu arnasa! Eta orain, zuek nirekin, nik zuekin, jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Iruñan ere! Iruñan ere! Euskara ofiziala! Nafarroa osoan! Euskara ofiziala! Euskara ofiziala! A ber, eskida lokartzeko. Joe, ausarta, Bai. Eta ez da esnatuko A ber, nola jungo rebotekin. gera. Ba, ezakit. Bueno, ja ikusi dut teknika hartu da duzu. Bai. Entzaiatu duzu, beratu duzu. Hori da. Eta txikitxo hau, ez du korrika egin nahi. Karrito araman barko dugu eta zehan zu. Bueno, disfrutatu Vale, korrika eskerrik familia. asko. Aio. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta egin ditugu 768 kilometro. Aikari esker! Irakasle eta 8.000 ikasle! 11 egunez, 11 gauez! Ez da induzea, ez da San Ferminak ere ez! Txalo bat beraiei!
gurasoa, mundu bat Euskal Herritan. 2500 kilometro, Iruñek eta Pito eramane. Eta zuek hemen, Antxoren pipa, txipi-txapa. Mikel Oñez gehienetan, Pepe eta Ermiratenetan, Mohamed lanetik hueltan, Tanekaren bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, Euskararen herrietan. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, kariketan korrika, kariketan doa mundua. Ongi etorri aitor, galdu zuen tapika dator. Ongi etorri Sarai, helduarren korrikatarra. Kantatu dezagun, ongi etorri Euskara herrira, zure herrira, zatozen nahi. Kantatu dezagun, ongi etorri Euskara herrira, zure herrira, zatozen nahi. Sasartu zaudete? Entrenatua duzue, gaurkoan, zerrena ez. Heldu da korrika eta gora etorri zera Euskara da soa, Euskara doa dauzoa, Euskara da itxasoa, Erua lurra auzoa, Euskara herrian dago, Euskara mundu osoa, Euskara herrian dago, Euskara mundu osoa. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua. Duzuen herribora, jakina, Iturrama ikastetxean zaudeten guztiok herribora, egokituko gara nola, Bideia zugan bada, eta bidea Amaz, Iturramako azarete? Bai. Eta, urduri zaudete edo ez? Bueno, pizka. Korrika dator, ja. Osea, ja dago hemen. Zenbat egon zarete itxoiten? Nik dara bat ordubietatik hemen. Eta bazkaldu zue? Ez. Eta ez zaudete gozez? Jo, ba, kontuz, ez? Korrika egiten sabela utzi, kontuz. Gero, bazkalduko duzu, ez? Merezita gainera. Eta non etxean? Ez, kanpoan. Azkaria kanpoan. Ah, bai, ze gustora, ez? Planazo. Korrika, gero, jo, eta gainera egun honekin. Bueno, ba, disfrutatu eguna. Gora Iturrama Euskalduna! Gora. Agur! mundua da Euskara. Iturrama ikastetxea. Mundu bat korrikara. Kantatu dezagun, ongi etorri Euskara herrira, zure herrira, zatozen nahi. Kantatu dezagun, ongi etorri Euskara
arro herri korrika, arro herri korrika, bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Eskolako ikasle une honetan Amaiurren duela 40 urte baino gehiago euskaraz ikasten, irakasten, bizitzen Herri arrosarean Iturragako ikastora eta egurtzia Tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Lurrarekin batera gira eta bila Gipitapa! Horiko, euskararen txalea ez da eroriko Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira Kupulu mutxu, kokoriko Algara batean edo afoniko Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika Bagara, arro herriko rika, arro herriko rika Arro herriko rika, gazara Ikasle denak batera Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Lurrarekin batera gira eta bira Kukulu musu, kokoriko Euskararen txarea ez da eroriko Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira Kukulu musu, kokoriko Algara batean edo afoniko Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikiminik ikirri, eskuak nirean, bestea zurea, eman bostekoan, izan da digurea, ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora.
ilusionistak, bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zeri igaroko gara. Bat izan da, alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Uso, badator korrika! Txalo, Iruña! Hori da, txalo bakuna! Bizirauten espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herri zerri ibiliko gara. Hemen ez dago Euskararen asko, askatasunaren aldeko. Energia garriko zenuten,